at once I'm alone and blue. Extraño goizen sintoniarekin hemen hasten dugu nik baditu 6 saioa. All at once I'm alone and blue. Betiko lez, gure gonbidatuak 6 abesti proposamen ekarriko deskuz eta beste hainbat gauza inguruan berba egingo dugu. Arratsaldeon entzuleak, ongi etorriziek 5. saio honetara, gaurkuen Durango tiratorre gonbidatue, zubizen bestadetik gaurkuen eta gaurkuen hori, 5. saio honetan Mireia Delgado ekingo dugu guaz, pedagogoa, antropologoa, urte luzez hezkuntzari lotua, mugimendu feministako kidea bebai, eta bebai ezagunea ez, bere beste alorretako bat, izango zen literatura, batez behi ipuin kontalari lez, eta bizkate horri buruz eta urte handien gaixi buruz engo berba. Arratsaldeon Mireia. Hola, arratsaldeon. Gauza asko gobeko zu kontetako, Bai. Pozik natorrek izan da, zuekin egotera. Ondo. Beste bari gurua zu lehenengo proposamen entzun aldugu eta gero hasiko garan azaltzen. Save me but you. Strange what desire will make foolish people do. I never dreamed that I need somebody like you. I never dreamed I knew somebody like you. What a wicked game to play to make me feel this way. What a wicked thing to do to let me dream of you. What a wicked thing to say. You never felt this way. What a wicked thing to do to make me dream of you. And I don't wanna fall in love. It's only gonna break your heart. No, I don't wanna fall in love. It's only gonna break your heart with you. World was on fire and no one could save me but
nobody like you. I never dreamed I'd knew somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love with you. With you. This world is only gonna break your heart. No, nobody loves no one. Pipiloti Wrist, Wicked Game. Mhm. Segatik ekarri duzu kantu hau Mireia. Ba, bueno, jolas bat delako, osea, berak proposatzen da bena. Bera, artista feminista bada, eta ezagutu neban, gendun, hau batera izan zen garaian, ingendun arte feministaren inguruko formazio bat, eta hor ezagutu genduzan hainbat artista, igual guretzako artea momentu horretan urrun zegoen gauza bat zan, hoi izango zen 2007-2008 hor, eta formazio horretan edo tailer horietan ezagutu genduzen hainbat artista, egiten zabiela berba guretzat importanteak ziren gauzen inguruan, ez? Ikuspegi feminista bat plazaratzeko, eta, igual artea maiuskulas, igual oso gizonei lotuako zer bat, bezala, beste leku batetik bizitzeko aukera, baina ez bakarrik ikusteko. Osea, tipa honek eta pixkatik da jolastu, eragin eta sortu, ez? Eta, kantu hau berez bertzio bada, eta kantua bera egiten da bena da, ez dakit, apurtu, ez? Osea, eta hori da interesanti, ez? Ganera justo maitasunaren inguruen, ez? Eta bera nola soratzen da nabesten. Nire gustatzen dut hau kotxien ipinti eta ortopera entzutie gidatzen dutenien, eta askatasun sentsazio bat edo, ez dakit, gordetzen da niretzat. Kantu bera, artista bere osotasunean, eta gero momentu hori, ez, niretzat bizitzan horrekin jolasteko, esperimentatzeko aukera bat, Moskune. Bai. Austura, emozioak. Bai. Esango nuke mozinu edo zela sorkuntzan oinarri zen, ezta? Da askotan igual ez dut zogula egiten horreti. Bai, izan leike, batzutan igual anexo bat edo erantzkin bat bezala, ez, dala, emozinu edo, eta kasu honetan esango neuke emozioaz batera, ideologia, ez? Apur bat, proposamenaren atzetik dauena da mundua eta elementu batzuk begiratzeko modu bat, ez? Eta, ganera, diskursoa edo eraikitzea jolas baten bidez, zu parte egiten zaituna, zuk be sortzeko, zu be mobitzeko, zu be esperimentatzeko, oso ederra da, ez? Bai. Zuke sortzerako orduen horrek hartzen duzuz kontuten? Edo zer hartzen duzu kontuten? Justo indala gitxi, formazio baten, egon nintzena Gijonen liburu denda bat dau El bosque de la maga kolibri, eta egiten dabe tiempo de lectura formazio bat, nire bizitzan presente dagoen elementu bat dela esan duzuen moduen, eta hor sormenari buruz berroetan galdetu duzku momentu batean, zueken noz sortzen dozu, ez? Eta ni pentsaren hau galdera trampa bada. Eta ganera pentsaren, eta zain, sortu berez, eske etengabe ari gara sortzen, ez? Etengabe ari gara zerbait eraikitzen, eta etxetik ateratzen zaren momentuan, eskilara bajatu edo astensora hartu, bigarrenekoarekin hitzekin edo ez hitzekin urten saludat, hori da nori guztien sortze bada, ez? Bide bate egiten zabiz. Gero,
momentu batzuetan, horrek hartzen dau, olako indar berezi bat, eta eruten zaitu hori dana armatzera, ez? Eta esate oso, enbiot berba, jo que se, harremanez, edo enbiot berba maitasunaz, edo enbiot berba ikuspegi feministaz, edo ez dakit, ez? Osea, baina esango nuke, ez dotela momentu bat hartzen sortzeko, baizik eta momentu baten pilatu egiten diren guzti hoiek, nire kuadernotxoetan, nire, ez, hor momentu baten, zatutela, venga, armao enbiar dut zozer honega, zeia, ez dakit, me palpita demasiado, edo. Bai. Ja, kuaderno asko, da bizez. Ja, ideia larburuen bueltaka, eta, bueno, hau ordenagen bida. Bai, nik bat eitxot horregaz, bai, nik uste dut ez tala, ez, bueno, jartenaz, eta hori da, bai. Eta idatzikot, edo margotukot, edo komposatukot, ez? Bai. Eguneko beste momentu askotan toria datzuzu ideiak, eta, bai. Bai, eta egize da, ganera, igual lanien gauza desberdinetan aritzean, ez? Gaur adidez, arratzaldean egonaz irakasle talde batekin pedagogia feministaren inguruko saio bat egiten, eta haurekin, bide horretatik, hainbat kezka edo, horretan, ez? Baina goizean egonaz beste talde batekin irakursaletasuna zelan sustatu, ez? Oso gauza desberdinak dira, baina olako momentu bakoitzean beti gertatzen dira ideiak, ez? Beti zerbait egiten dutzu, Eta orduen horrek danak, bai, kuadernotan ezin kabidu, zuek esan duzu. Oso ondo. Bueno, bigarren kantu entzungo dugu? Bai. Oso ondo. Doesn't matter what you create if you have no fun. Pretty girl, put down your pen, come over here, I'll show you how it's done. I can dance, I can drink in the dark, it's all a trick. Across the room, across the street, I'm in the moment, can't you see? I'm a party girl, do a twirl, see my eyes, throw a glance, can't you see I'm a natural? Life of a party girl, funny girl, make you laugh, want me bad, now I feel so much better. In the back of a car, I just met them tonight and I feel like such a star. What's your name? What's your art? Nobody knows about my broken heart. Yes, I'm a party girl, crazy girl. See my lips, how they move, can't you see I'm a natural? Life of a party girl, sexy girl. I used to be so fragile, but now I'm so wild. What did you do last night? Oh, I was out so late, now I'm so tired. What did you do last night? Oh, I was out so late, now
I'm so tired. I'm a party girl, do a twirl, see my eyes, throw a glance, can't you see I'm a natural? Life of a party girl, funny girl, make you laugh, want me bad. Now I feel so much better. I used to cry, but now I don't have the time. I used to be so fragile, but now I'm so wild. I used to cry, but now I don't have the time. I used to be so fragile, but now I'm so wild, so wild. Michel Gurevich, Partiger labestize, nor da Michel Gurevich eta segaitik Partiger abesti hau? Ba, gomendatzen dutzuet, entzutie, bere beste kantu batzu bai. Hau da, dalako, pizka simbolo, ez? Baina gero dekoz beste batzuk, eta super bailonguek eta holan bebai. Eta, honek bebai egiten dau, nire ustez, zer, apur bat generetan doztena edo sortzen doztena jolasa edo, ez? Agian beste kantu batzuetan gehiago, baina kantu hau konkretuki, musika bera, nik behintzet beti lotzen dut personekin, momentuekin, ez? Eta musika nola heltzen dan zugana. Da, igual konta guren ebana kantu honekin, ez? Zelan beste batzuengatik deskubridu egiten dugu zen gauzak, ez? Norbaitek esate otzu, oparitzen dotzu, edo berarekin entzuten dozu, edo... Eta, hori, eskertzeko, heltzen diren kantu berriak eta holan, ez? Eta hau, ganera, haiten jate holan, erotiko, pornografiko egia esan da, eta melodia hori, musika hori, edo, lotzen dut, ondo egoteaz, edo, hori, ez dakit, disfrutatzen dut asko hori kantue. Gustukaten asko kontzertuen ikustie, inoz alegin dunaz, baina beti urrun eta ez da egia esan da nire ohitura, holan oso urruti enaz inoz joan kontzertu batera, ez dakit nora, edo, bai. Egola aukera hona izan da. Juega gara irurok. Bai. Agenda goituko, ez da. Bai, hori izan duzuna nondik aigatzea jatzun musikie. Gaur egun asko algoritmoen bidez zoritxarrez. Zorinez eta zoritxarrez, gauza honadekoz, baina txarra, bai, ez? Baina norbaitek gomendatzen dutzunien edo paritzen dutzunien edo, ez? Hor, beste estimua da, ez? Beste binkulua sortzen da, ez? Bai. Eta, ganera, enaz gogoratzen, ze kantu, ze pelikulatan agertzen zan kantu, ez? Eta, gero, inaben, sandoztenakin hori kantu zen, parituko dut CD-a lortzeko, eskatu neban hitzen, hor, ez dakizema denbora, ez dakizer, karriko txut baina tal, eta gero, etorri zanean CD-a, hori placer hori de zabaltzi eta bere argazki bat, eta, kantuek, letrak, oso, ez dakit, oroitzapen ona daukote deskurrimendu horrena. Top. Nik bai gure notzun galdetu, ipuingintzan arire, gero sakondukogu, baina no se zaten dozuzuk, ipuine kontatu bidoaz. A ber, nik esango nuke irakaskuntza bera ere, edo talde baten aurrean jartzen zarenean formazio bat emoten gai baten inguruen berbetan, apur bat ipuin kontalaria ere basarela, ez? Hor badauela, ez dakit, dialogo bat, ari bat, eta... Historia bat, hori da. Eta, baina, basi nintzenean, a ber, nola izan zen hau? Zebe bai izan zen, cosas que pasan, ez da nizen holan roi, vengo, gerora, bai da, como,
reafirmazio bat, ez? Baina kasualidadez urten zan aur literatura pizkat genero ikuspegitik aztertzeko lan bat eta hor urten zan kontako dugu zei ipuin batzuk bai horrenkin eta proba hune nolan jolas baten modura berriro ere. Eta orduan Galtzagorrin Haur eta Gazte Literatura elkartean Euskal Herriko leku ederre hori bolan urteinaten aukera bat lan egiteko liburuen altxorrakin eskolaz eskola eta orduan berez irakursaletasuna sustatzea eta helburu eukinda euskerazko usta eramaten gendun eskola txikietara, ez? Eta hor sortzen ziren, ipuin kontaketak eta, ez? Da orduan ipuin kontaketa asko baiten gendu zen eta holan. Eta hor sortu jaten desioa beste kontestu batzuetan ere egiteko, ez? Eta zintzen helduei nahi dutziet kontau. Eta horrein jaten gaztei eta DBH-koeri eta esan jode, zelako erronka, ez? Eta hori probatzen dozule eta urduri bai, baina plazerra ere bai. Eta sentitzen dozule zer gertatzen dala ipuin bat kontatzen dozunean edo, narratzen dozunean, ez? Osea, historio bat ekartzen dozunean. Liburu bat irakurtzen dozunean azkenean benetan irakurtzen zabizen hori zutaz hitz egiten da, zure bizitzaz, ez? Eta orduan, zer kontatzen zabizenean ikuste duzu jentie hor dauela han, ez? Hitzoiekin lotute eta orduen gauza asko esateko aukera moten dau, plazerrez. Eta orduen, Galtzagorrin lan desente indagero itxaspeko bihotzak egin gendun areto literario bat, Miren Gillok eta biok. Miren Gillo dala justo pipiloterristen deskubrimenduaren lagune. Eta, hor esan genero ikuspegia eta aur literatura txertatzeko esperientzia bat, ez? Osea, ez da formazio bat, eta inondik inora da esperientzia bat. Solotuta arteari eta hor sortzen zan atmosfera hori, non diskursitoak bota gabe, gauza oso interesanteak eta oso ideologikoak ipinten ziren hor arnasteko eta sentitzeko, hortik sortzen dan placer hori, ari hori beti egonda, ez? Gero, klase mondotenean, edo beti sentidu dut oso, tresna bat izen dela beti hori. Eta gero, heldu zan momentu bat, esan abela, eske gurot, osea, baina askotan egin. Eta gurot, helduentzako kontatu ganera, ez? Eta orduen, holan, gero aukerak sortzen dira, eta pinten zara horretan, eta holan. Bai, desiotik. Bai, ez dakit, bada gauzan interesante bat hori konturatziena, ez? Hori inguruzula, zen zara gozi baten altzatzen, eta nik puñe kontako bat, edo musika talde bat, ez? Eta konturatzi prozesu hori bada interesanti, ez? Bai, benetan be. Ez pelikuletatik jaso dugun gauza bat, oin, hemendik aurrera. Horre interesanti iritzaten niri, aipatu eso, ez? Zelan hasieran zan aurrentzako edo aur literatura bera, ez? Eta gero helduentzako badaula trantsizio moduko bat ustot, eta zuzenduk erban hau. Gero eta heldu ongan gero eta presentia dauela puine kontatzie bera edo. Baina ondio ez da... Desberdina da, bai. Eta ez dakit izan, pizkate... Haili kostatzen da beste, ez? Heldu bat hurbiltzie kontaketara edo... Bai. Egizie da, batzutan oso distortzionatuta dauelako elementu, ez? Osea, ipuina berez... Ipuina berdin aurra, bada eskema bat, beste gauza asko bezala, oso, esplotatuta dauena eta zoritxarrez ganera, ez? Berez, nori etxako guztetan ipuin bat entzutea. Osa, ez? Norbait ipintea zure aurrean eta zuri kontatzea, eta zu eruti handik eta hemendik, eta egia da, asko gehiago programatzen dela aurrentzat, inkluso aurrak pizkat nagusiagoak direnean, gitxi hau. Eta gazteentzat gitxi hau, eta helduentzat gitxi hau. Justo Durangon eta Izorretan, bietan, zan behar dugu, suerte itzela daukogule eta programatuta dauela hor
baina indarre askogaz eta duela urtiek, ez, helduentzako narrazio saioak. Baina ez da orokorra eta ez da gehien egiten dana orokorrean. Eta nik uste dela, pentsatzen doguleko edo, ez dela guretzat, edo dela, ez dela ikuskizun bat, edo ez dela zuretzat. Gero jendeak probatzen da benean, vuelve. Engantxa egin da. Ja, probatzea da kontua. Erto, horrengo abesti entzungo dugu, hauxe da Mireia Delgadoren 3. proposamena.
Bueno, ez dakit, merezi da benez, abestize aurkeztiek. Ez da biarra aurkezpenik. Bai, hori da. Zelako intensidade, eh? Urrun maitasuna eta hurbil samina. Bai. Bai, bota. Zergatik aukeratu duzu. Apur bate, igual, aukeratu duazen gainontzekoekin alderatuz edo, zer daukan komunean besteekin, hobeto esan da, bada, intensidadea edo momentu bati lotua edo, baina kasu honetan, justo kantu hau nik uste dut, askoren bizitzan dauela, asko, da kantu bat jende desberdin askokin dantzatu dutena, jende desberdin askokin abestu, momentu desberdin askotan egondana, eta da pizkat, igual simbolo bat, ez? Eta gauza horiek ere oso importanteak dira. Taldea egiten duten elementuak. Komunidadi, ez? Hori da, justo hori da, bai. Kantu bat bidaiatzeko balio dagoena, bidaiatzeko, kotxien edo autobusin eterrien, baina norbere barruen bidaiatzeko balio dagoena, ez? Nik askotan irudikatu dut, egun senti izoztu eta eze hori, oie, faltan botaten dozuna, ez? Irudize beti, ez? Oso errez torte jate. Eta gainera hori baita be, ez? Oso emozionantie, baina gainera gorputzen mugitza batzuna, ez? Bai, hori da, dantza aiteko kantua da. Eta guztetaiate asko kantuetan orokorrean, edo liburuetan, edo ipuinetan ere bai, igual emozio edo sentimendu garratzagoak modu polit batean kontatzeko autua egiten duten idazle, kontalari, abeslari hoiek. Aipatzea, narratzea, mina edo minarekin lotutakue, baina pasioz eta kanporantza, eta dantza egiteko aukera ematea ganera, ez, niri irutzeate, oso osasungarria eta oso, zakit, gustoko dut. Bai ez, justo horregaz lotute esan guren eban, galtu gure notzun, zuke ipuine kontatzen dozu zela, esango nuke zedo zein ipuin. Zube sortzen duzunien, sakoneko goza asko kontatzen dozu zela, ez da? Bai. Ez que guztetaiate. Guztetaiate, sakontzie, asal bat, bi, lau, bosei, saspita, horra harakatzea, guztetaiate ganera lagunen eta ingurukoen barruko asala ezagutzea, eta konpartitzea, eta saloietara heltzea, eta indagatzea, ez dakitu, azkenean balio dozte bebai nire burua eraikitzeko, nire burua espentsatzeko, eta egia da edo zein ipuin ez dotela kontatzen eta ez dotela kontauko. Nik sentitzen dutena da, kontatzen dutena izan behar nazela ni. Eta espanaz ni ja ez nabil eiten lan hori, nabil beste gauza bat egiten. Narrazio baten atzetik nire ustez ikusi behar da narratzailea. Eta horregatik, da Mireia kontetan da bilena hau. Mireia, beste batekin izen leikena beste proiekturen baten, baina ikusi behar da hor dagoena, da bilela kontatzen zerbait sinisten dagoena. Ez bakarrik sinisten dagoena, bai, más o menos, no. Que igual la pasau, no, edo ez dakizu, baina benetan gertu dagoena. Eta hartzaileen aldetik, nonoz ez dakit pasau jatzun, edo bai baldintzatzen zaitu aurrin nor eukingo dozun, edo ze audientzia eukingo dozun? Bai, oso desberdina da, joeti igual ezagutzen ez dozun herri batera, ez dakizule norregongo dan, edo edo dakizunean adibidez, igual perfil batzen dan tokietan desberdina da, ez, dakizu agian, ez dakit, baldimanoa demagun, bilgune feministaren bueltan jai batera, edo olako batera, ipuina kontatzera, badakit bertzio feministena, izango dala oso ongi etorria, ez, eta hori, baina baleike beste leku batera joatea, eta nik berdina esan nahi izatea, orduan bestera batera
esateko bidea jorratu behar dut edo landu behar dut, ez? Eta orduan bai kau pentsatzen dutela asko, baina guztetaiate ere ausartzea egin nahi dudana egiten behar den tokian. Osa, hori da azken urteetako ez dakit, apostua, eriketa, planteamendue edo bai ezukitea bilurrik, ez? Osea, pizkate, arrisku hori ere, emozio hori sentitzea, eta a ver qué pasa. Bai, territorioko mantxe. Oso ondo. Ipuinek amaiera bat eukitzen dabe, eta askotan ametxeko gai, hauxe da zure aurrengo proposamena. Mundu mailako gerra intimo eta latz baten beste behin zeure buruari biziraun diozunez. Erabaki duzu zauden lekuan geratzea, zure ametxen eraiste neurtuari ekitea, zuk horren beste denboran eta horren besteko afanez, gordeak ez duela zuk uste adina balion hartzea. Zezu beti bizi izan zara, behin-behineko egoera baten, aukerako azirudien etengabeko nora ez baten, etzenula nahi onaino iritsi, baino beste inora ere ez, zalantzarekin etengabeko persekuzio bat zen, ies egiten diozun eta jarraitzen duzun horren artean zabiltza, itzalarrotz baten jabe, etzara bestek uste dutena, agian zeuk uste duzuna ere ez, oraindik ezura bihurtu zen denborarekin, honezkero ez, zeure aukeren gainetik amestu behar izan zenuen, irtera zentzulo hartu
Anari, ametsen eraizte neurtua. Mireia, segaitik karri dozu Anari gaurkoen gurera. Bai, ondo esan dozu, ze Anari ekarri dut. Ze gira da, kasu honetan kantu aukeratu duten arren, ba Anari gure nebala ekarri. Eta egiz esan da, agian nire bizitzan luzen akonpainatu nauen artista dela esan aldot. Baita ere, nola ezagutzen diren artistak eta kantuak, eta justu Anari gure irakaslea izen zan, gaztelera, Moskun baja baten, eta orduen han geunkon irakasle bat emoten gendun euskerazko jolasak, ezakin nola zan, eta ekarri oskun kaset bat, grabauta hor Anari entzuteko, pentsetako pixkat idazterako orduen, eta esan como literatur moduko tailer bat, orduen, pentsatzeko pixkat idazterako orduan, eta, bueno, Anari bere lankidea zan, gure irakaslea, eta orduen ekarri oskun, eta orduen, hasi nintzen hor, entzuten, DBH lau zan hau. Eta horra hasi nintzen, Anari CD-a zanean, agertzen dana bera kamiseta laranja horrekin, ez? Nola aldatu da, bere, diskoen estetika edo. Eta orduan, hasieratik, eta ganera, igual be hor, euskera zentzutea, ez? Eta, nik euskera etxetik kanpora ikasi dut, eta orduen garai hori da niretzako bene-benetan autu bat egiten dudana euskeraz bizitzeko, ez? DBH bueltan hor gertatzen da, zu zer, ez da, onartu behar dut, bai irakasle hori literatur tailer horrek egiten genduzena, baita entzuten hasi nintzen musika, eta por supuesto nola ez, eta beti esango dut, ingurua, harreman batzuk, ez? Eten dotzue palanka hori, ez? Eta orduen lotzen dut bai horrekin. Eta gero, guzteta jatela infinito, gauzak kontatzeko eta esplikatzeko duen modua, ze lagunei lotu nazen edo kantuekin, ze momentutan, ez? Indoten dantza, guruan dekot udaleku batzuk begiralen moduan, eta inori, eta guztetan Anari neseke, baina bati guztetaiakon, eta horrekin zelako, pasiño, ez, gure artean, azkenean, nola ez dakit. Eta, pizkat horregatik, ez, kasu honetan badaukala zentralidade bat, edo, beti egote bat horrez, ez nazela, aspertzen edo, nekatzen edo, beti da, Eneuken dudarik, Anari karriko zein dule. Zatean, zeitik bat, Anari izin bida. Kiniletan horregon da. Horre, aipatu dozu goin, oso kuriosa zelako deskriben grafiku egin dozun, ez? Euskal Herriz edo mundu ez, zatik joan da Anari guztoko dekon jenti eta guztuko estekon jenti. Guztuko rotatzen da jenti. Hori da, esteko erdibiderik. Anari edo guztain gatzu edo ez. Bai, ni akorretanaz, kontzertu batzutara hasieran igual juten ginenak, ezagutzen ginela kontzertuetatik. Ez zehaleko goten, igual enbeste jente edo holan, ez? Hasiera esan gut, ni kontzertuetara juten hasi nintzela, eta, oso gazte ginela, ez? Hau elkarrekin gertatzen da ere, bai, nada, te pasa sola, ni por casualidad, beti da usor persona batzuk, ez? Eta bai, ala da. Eta gero kantu konkretu hau ekarri dut, daukalako gauz bat asko guztetai atena, esaten da benean hor goiz gorri eta eder batean nire buruaz beste bat egitea. Wow! Me parece itxaropentsu, berrera ikitzaile, aukerak, indarra, wow! Me gusta. Malabarista berbekin hori... Bai, eta justu kantu dugu gaina badeko momentu hori, ez da? Beste bat... Eta... Bai. Beste bat egitea, ez? Gehitze hori, ez? Bai. Hasieran moten dau beste gauza bat izan behar da. Bai. Justo Anarik entrevista baten, Mikel Antzak egiten entrevista bat egatxe literatura aldizkarirako, eta bertan galdetzotzen, bera poeta konsideratzen dan. Eta berak esan zaben, ez esan zaben, ez mintzeto lan zaben emon erantzun sendo bat, eta ez eskonantza juteko gauza bat zan hori, ezta? Esan zaben, nik testu bat idazten bot, gero lotura bateko musikia, ez? Eta esan zaben,
abesti honek, letra honek ez da ulortzen efektu bardine, irakurrite edo entzunde. Ze irakurtzerakoen ja urrengo lerrue ja irakurri aldozu. Baina entzuten zauzenien ez dakizu zer datorren. Orduan, zan hori, ez, joku hori, ez, hori badauela, eta oso interesanti ditu batan. Bai, eske bai polite da justo ganera hori, esaldi horretan. Oso ondo. Bueno, Anari gure artista zentrala bera izen da hirugarrena, ezta? Laugarrena. Laugarrena, jo, ja lagoi ez. Ni galdunaz, ja. Hori gustarana enseñale, Dio bai, Bueno, bai, urrengo entzungo dugu. Hauxe da Mireia Delgadon 5. proposamena. Quiero ser llorando y el hortelano de la tierra que ocupas y esterculas, compañerico de la temprano y tanto dolor se agrupa que en mi costado que por doler me duele y hasta el aliento de un manotazo duro y un golpe y un hachazo invisible y homicida y un empujón brutal te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida y ando sobre rastrojo de difunto y sin calor de nadie y sin consuelo voy de mi corazón a mis asuntos. No perdono a la muerte enamorada y no perdono a la vida desatentada. No perdono a la tierra ni a la nada. Y en mis manos levanto una tormenta de piedra, rayo y hacha y estridente. Volverás a mi huerta y a mi higuera por los altos andamios de las flores. Pajareará tu alma colmenera de angelicales cera y labores. Volverá al arroyo de la reja de los enamorados labradores. Y al alma del almendro ven acá, te requiero que tenemos
muchas cosas, compañero del alma, compañero, ay compañero. Silvia Pérez Cruz, compañero. Bueno, Silvia Pérez Cruz, aurretik be eukin dugu, saioen entzun dugu, bera, segaitik gaurkuen segaitik entzungo barriro. Bueno, kantu, bere, ez dakit, agertzeko modua, kantatzeko modua, edo, berak sortzen daben hori oso benetakue iruditzei jate. Eta da, ez dakit, igual da baloratzen duten gauza bat, orokorrean pertsonengan, eta ez dakit, igual, eske pizkaten astunaz, gure neban gauza bat esan, gero beritze dira sartu bate, pero que voy. Silvia, estamos hablando de Silvia. Hori ez, bere intensidadea eta bere benetakue dala, ez? Aurrean ipinten danean abesten, eta diskuen, zein zuzenekuen, ez dakit, bietan oso erakargarria egiten jate. Guztetan jate, bebai, nola abesten dituen posak eta penak eta desirak eta frustrazioak, ez dakite dana. Eta kantu konkretu honetan, Miguel Hernández-en poema bat abesten dau, compañero. Eta, iruditzen date, pedazo testu bat, eta bere ahotzean musika horregaz, irabazten dauela esango nuke, eta entzun arren, ez naz nekatzen, ez? Guztetan jate, eta guztetan jate zelako intensidadeakin abesten dion, lagun bati, ez? Horre poemaren historiaren atzetik dauena da, Miguel Hernández-en kide laguna dena hiltzen dela, eta berari nola abesten dion pasio horrekin, ez? Eta ez dakit, esaten ditu gauza batzuk oso ederrak, ez dakit, oso poetikuek, oso lirikuek, eta gero kasualidades, Leire Bilbaok deko liburu bat gazte literaturan Pikondoaren balada, oso ederra dela, irakurle klub pilo batetan proposatzen dutena, gomendatzen dut irakurtzea, ez oso irakurri, eta liburua zabaltzen dozunean, gertzen da zuzen be, poema honen zatitxo batez, euskera ederrean, eta ondino ederra hau, ez, iruditzen jate. Eta guztetan jate hori, lagun horri, zelako pasinoarekin abesten dion, eta ni ez dakit, ekarten dozte gogora hori, laguntasuna, harremanak, ezinbesteko maitasune hoiek, eta oso eskertuten hauela, ni inguruan ditudanekin, eta, pizkat horregatik. Oso ohiko die kantak bikote edo bikote izan dienei, edo maitasun tipo horretakoei, ez? Baina lagunen inguruen ez da oso iguala inbeste, ez? Eta badeko toke berezi bat kantiek bai. Horri lotute, ez dakit testingurua saldi beten ez, honik bota ingot eta gero konpontzen zaitu. Zuek, ez da kasualidadi ez, azkenean saldu ingot testingurua eta jazta. Ez da kasualidadi ez, Silvia Pérez Cruz hemen entzun duguna aurreko bidera, Uribarri Atxotegin proposamena izen zen, Bizion Artien maitasunaren materialak ikuskizuna sortu zenduen, ez? Sortu dozue. Pizkat, zeintzu di laguntasunaren materialak? Wow, ese politxe. Esango nuke gertutasunarekin, sakontasunarekin eta elkarre entzutearekin lotuta dauden elementuak izan behar direla. Eta benetan laguntasuna osatzen dela horretaz. Elkarre entzuteaz eta ez dakit, nik uste danok behar dugule aurrean dugun horrek ikustea gu, ez? Ez azalean, baizik eta benetan ikustea zu zarena edo zerekin jartzen zaren modu batera edo bestera edo zer esan nahi dozun benetan, ez? Ez lehengo berbakin ja
erantzuten dabena, ez, baizik eta pizkat, bueno, entzuketa hori, ez. Eta orduen, hori etorten jate holan bote prontoan, me encantau ez egotea preparaute honetarako eta galdera hori, ez. Ze, uste dut, hor laguntasuna ez, laguntasun batzuk irauten da momentu bat, eta momentu batekoak dira, eta gero agian bizitza dala edo ez dakiz zer, geratzen dira beste plano batean, baina hor daude, ez? Osea, eraiki zaitu horrek. Beste harreman batzuk aldiz, zurekin doaz, eta bizitza osuen, ez? Laguntzen zaitu, eta moldeatzen doaz, ez? Egiten doaz, bakoitzaren egoerara, eta iruditzea hori artelan bat. Artelan bat, harremanen artea, denetan, disfrutatzen duten gauza bada, interesatzea dutena, miresten dutena, eta hori, eta nola ez, laguntasunaren material ezinbesteko bada plazerra. Plazerra da. Ze batzutan ez, behar konkretu batzuk deko zuzenean ikusten zaituena da zure laguna, txarto zaudenean, baina, zurekin ondo pasatzen da bena, bai da zure laguna. Plazerrera eramaten zaituna, zurekin plazerra konpartitzen dituena, zuretzat plazerra zerren dakiena eta eragiten da bena. Gora lagunak eta plazerra. Gora. Topa, Topa. Bai, esango nuke gainera, badiela harreman batzuk askotan ez dinak errazak, ez? Edo moten dau lagunek, beti izango dela lagunek, edo inkondizionalak, edo baina laguntasune zainu enbierreko harreman bada, ezta? Batez be hori epeluzeko lagunen kasuen. Bai, duda barik. Claro, bai, bestela, bai, noski. Osea, edozein harreman, ez? Ez dakit, arreta ipini berriako edo bestela, beste gauza bat izen alda, oso interesanti izen aldan ere bai, beste harreman batzuk oso beharrezko eta interesantiak dira ere bai, baina bai, klaro dala, bai, arreta eskatzen duen gauza bat. Eta justu Uribarri atxotegi gazeko proiektu komentatu gula, zelan esperientzia hori ipuin kontak eta dantzagaz bateratzeko, oso posik. Nau eta gauz esango neuke. Eta hor oso interesantia da ganera, zuk dekozunean material bat, edo esan dugunalen ideia bat, edo zer esateko dekozunean, ez? Eta topatzen dozunean persona bat zure aurrean, eta zer kontauko dugu, ez? Edo nola kontatuko dugu hau, eta nola ideia bat, edo sentsazio, estruktura, helburu bat, bide desberdinetatik doan, baina batera, eta hor, elkarrizketa bat gertatzen da, ez? Eta horren elkarrizketa horretan nola sortzerako orduan, elkarrizketa horretan nik niretik, berak beretik, baina gu bat sortuz, sortzen den zerbait, ni benetan, ez dakit, nik asko disfruto dut. Bai, egin dugun aldiro, baita sortze prozesuan, ere, emozioz, langogoz, ez dakit, bai, oso politxe eta bai. Eta hori makina bada. Orduen, pues... entzuten gaituen. Hori da. Azkenengo abestira pasako gara? Oso ondo. Ja autita pasatzen da, Bai. Es hora de recapitular las hostias que me ha dado el mundo. Hoy querrán oír mi último adiós. Bien, poco a poco van llegando y yo los recibo en batín. Y unos me llaman chaval y otros me dicen caballero. Alguno no se ha querido pronunciar. Yo una vez tuve un amor, pero si he de ser sincero,
sincero. Dije no en el altar y cuando digo no es no. Fracasé una vez, fracasé 10.000 y aún así alzo mi copa hacia el cielo. En un brindis por el hombre de hoy y por lo bien que habita el mundo. Mirad, las niñas van cantando sha-la-la-la-la. Y no me habléis de eternidad. No me habléis de cielos ni de infiernos más. No veis que yo le rezo a un Dios que me prometió que cuando esto acabe no habrá nada más. Fue bastante ya. Nunca fui nada el mejor, tampoco he sido un gran amante. Más de una lo querrá atestiguar. Pero si algo hay capital, algo de veras importante, es que me voy a morir y cuando digo voy es voy. Lo he pasado bien y casi conocí en una ocasión a mi chipanero. Y es bastante más de lo que jamás soñaríais en mil vidas. Mirad, las niñas van cantando sha-la-la-la-la. Dejadme preguntar, ¿esto es el final? Si es así, decidme, vais a extrañar. Veo que asentís, pero yo sé que no, que lástima. No dejaré nadie a quien transmitir mi sabia. Consideré insensato procrear. Y diréis de mí que soy un viejo verde y cascarrabias. Y diréis muy bien, y cuando digo bien es bien. Largo ya de aquí, ¿qué queréis de mí? ¿Es mi alma o es mi dinero? Si de uno carezco y la otra es una anomalía en esta vida. Mirad, las niñas van cantando sha-la-la-la-la. Muy bien, niñas. Y unos me llaman chaval, y otros me dicen caballero. Algunos no se han querido preguntar. Y una vez un amor, pero si quieres ser sincero, dije no en el altar. Y cuando digo no, quiero decir que no. He bebido bien y casi conocí en una ocasión a mi chipanero. Y ahora brindo en paz por la humanidad y por lo bien que habita el mundo. Escuchad, os lo diré cantando sha-la-la-la-la. Hasta nunca. Nacho Vegas, Michi Panero, bueno, Nacho Vegas zure zeigarren proposamena Mireia, segaitik ekarri dozu gaurkoen gurera. Bueno, Nacho Vegas ere oso presente egondalako momentu askotan eta
gogoratzen dut nola gazteagoak ginenean oparitu doztien bere CD bat, oso ilune, ez? Nacho Vegasek ukin dause epoka ilunagoak, argiagoak, eta oso ilune esan CD bat, nik esango nuke guk ondino horren, ez dakit, ez gendule horren beste ezagutzen iluntasune, ez? Baina ala ere, zozer, hor geratu zan, ez? Engantxe bat, eta gero egia da, badala artista bat, konpartidu dutena momentu desberdinetan, jende desberdinakin, oso kontestu, oso desberdinetan, ez? Gogoratzen dute garai batean kartzelara bizita asko egiten nebasan garaian hor kartzelako gutun eta hoietan askotan agertzen zala bere kantu bat, gero elkarrekin bizi nintzenekin nola, hor eten genduzen playbackak Nacho Vegasenak justo kantu honena, ez dakit, egon da oso momentu desberdinetan, oso bestelakuetan, ez? Eta gero, Nacho Vegas ipun kontalaria da. Gurote esan, bere kantu bakotza da, ez dakit, luzie, justo honek estribillo nahiko txodeko, baina bestela bere kantuek ikastea, zaila da, kontatzen dozi puinek, da, eta ez dakit hori beguzteta date, ez, como a ver, que va a decir ahora, ez, nola, eta, maite dute hori asko, bai, sentsazio hori. Bai, izan da, kantu hori, akordatzen ezen, que comen las brujas, izan da. Bai, sí. Galletas, a ti, corazón, bai. Hori puñin totala. Bai. Eta ganera, nahi dut esan beste gauza bat, justo duela gitxi nire urtegune izen da, eta erabakin eban jolas bat egitea, eta jolas horretan eskatu nontzen jendeari pentsetako kantu bat nirekin lotzen da biena, ez egiteko playlist bat. Bardin dauela ze momentuku eta ez dakizear, eta oso jolas politia izeteaz aparte, gauza bat gertatu zan zala Nacho Vegasen kantu, hau, gehien errepikatu sana dala, ez? Eta justo kantu bera bada, bizitzan errepaso bat moduen, ez? Egiten dauena berak edo, holan bizi donik bintzet. Kontatutuzu hainbat mundutan egontzala bera entzuten, nik imaginatzen zaitu du Nacho Vegas entzuten, eta bitartien jagoi egiten. Ja, eske, bai, claro, bai. Konta apur bat, un dia torrek jagoi keitiena, gintzako hildo hori. Bale, begira, 2006-2007 izan zen nire azkeneko ikasturtea Ibaizabal ikastolan, eta eszedentzia bat eskatu neban, baina, benetan zan ja, ziklo hori bukatutzat ematen abela, ez? Eta justo uda horretan, joen nintzen lagunekin berara, eta beste lagun bat bizitetan ara, eta iten zaben euriz, ez dakiz zer da, ibil ginenan etxien kartetan, ez dakiz zer da, ingo dugu jaboi bat, justu, egitu nebasan errezeta pare bat, lavadorako jaboi egiteko, eta engen duen, ez dakiz zer da, buelta honintzen Durangora, eta nuko nor, como rollo, oso ondo pasadot horrekin, beste errezeta bat neuko meba ikusita, da, hasi nintzen egiten beste bat, urdinaten super txarto, eta pikau iten zarela de, como, ze joen da txarto hemen, ez? Osea, de repente, kuriosidade bat, niretzat oso urrun dauzen, kimika, es como, nik hori, ez dakit, ez da nigan digertu dauen zerbait, baina batean nola, seduzitu egiten nauen horrek, eta bihurtzen da, jolas eder batean horren bueltan egotea, eta orduan, pues nire hiperaktibitate mentala, nire sortzeko beharra, zinintzen egiten, lagunei oparitzen, ze politxe, besti ez dakiz zer, oie, opari bat inbiot, berparo kostezuz batzuk? Entonces, pues me puse a hacer. Eta hain abezan gero formakuntza batzuk, eta hola, kosmetika naturalari buruz, jolas bat azkenean, ez? Bai. Eta gainera nahazten dozu apur bat literaturakin. Bai, zei puñetako jaboiak dira, bai. Segun jaboia zerekin egin dauen, puintxo bat, sortu notzen, osagai horiek kontutzen hartuta, esateko gogoan nuen zerbait, zerbait hori ingrediente honekin lotzen dut, hemendik. Eta, justo horko bat ganera,
maitasunen materialetan kontatzen dugu, eta da, niri asko gustatzen zaidan ipuin bat. Bai. Egongo da munduen beste ipuin, osea, beste jaboi saltzaienen bat, jaboi bakotxien ipuintxo bat sartzen dagoena. Segurgo baietzen da ez dutela ezagutzen, ezagutu beharko nuke proiektu bat egiteko, eta igual. Ona be, karreko, egonke. Bai. Encuentro hori itzela izango zan, Bai. Oso ondo. Bueno, penaz, baina maitzen da gaurko saio hementxe, ez dakit beste galdera diko zukaritz. Bai eta ez, bai, baina, bueno, bigarren temporaldirako etxean. Beste gana, kapituloka banatu aldugu. Zelako divertigarria, hablan. Bai, ni gaur, noi sentsazio batekin etxera da, hori, jolasteko gogue kontagio estezu, oza... Ke guai. Bai, ez dakit da, ez, presentia beukimiko gonken gauza bat da, hori, dana gehiago gozatzi edo, ez dakit. Ke guai, postenaz. Bai, me gusta. Bueno, topa miko gusta. Bai, noski. A ver, bestela, zer da, si no hay vino cantar ese amor. Hori da. Eskerrik asko Mireia, plazero bat zuen egotea. Zuei benetan. I'm alone and blue. All at once, our endless love is through. All at once, I'm alone and blue. All at once, our endless love is through. I'm begging